Pues, jo que se, motivazioa eman zigun egitea eta hori, eta ilusioa. Eta gainera, adierazpen askatasunari buruz egin genuen eta ez dakit, gai hauek motibatzen gaituzte aurrera jarraitzeko. Ba, oso pozik geratu gara azkenengo bideoarekin eta ez dakit, ea ondo ateratzen zaigun dena. Ba, animatu ginen, ez dakit, ondo pasatzeko eta denok elkarrekin egoteko. Da pixka bat, nola gizarte honetan doden gauzak aldarrikatzeko feminismoari buruz, gero gorputz perfektuari buruz, ez garela horretan zentratu behar, ez garela perfektuak eta horrela. Bai, pozik geratu gara, azkenean ikusi dugu bideoa eta denok parte hartu dugu bideoa montatzen eta horrela, eta pozik geratu gara bai. Gure hartan girona egon da eta jende berria ezagutzea eta gauza berdinak egitea ondo egon da. Motivazio bakarra parte hartza zen eta hona etortzen ondo pasatzera. Gure bideoa gehien bat da azterketen aurkako eta txekolan kantitate handien aurkako bideo bat. Irakaslei boikot egitea batez ere. Batez ere ondo pasatzea, jendeari transmititzea ondo pasatu behar duela eta hori. Eta ere jendeari erakusteko nolakoa den Araberriosa. Bai, oso pozik. Bai, nahiko ondo atera zaigu bai. Nola klasea esen, ez dakit, lomceri buruzko ideiak etorri zigun eta horregatik.